taldia aukeratzeko zalantza hondik ez dut izan. Netzako Never Surrender izan da nire bizitzako taldia. Duei gabe lehenengo momentutik harrapatu ziren taldia izan zen eta asko markatu ziana. Eta geroztikan behaien abestik entzut ditutenean oraindik lehenengo aldia izango dituzela sentitu ditut, así que horrekin hazen. Vale, diskoakin nahiko buelta eman dizkiot. Ez da erresa izan, baina azken aldin nahiko traia ematen naizen talde bat aukeratu The Flatliners, Flatlinersen Kabalkade diskoa. Oso kompletu iruditzen zait, nahazteitu, nagusiki punk rocka jorratzeu, baina toke hardcoretuak ere bazka eta asko molatzea. Eta disko oso kompletua, eskazo. Kontako, asko nez komplikatu. Azkeneko alditan asko entzun duten kanta bat izan da, ez da kanta zahar bat, baizik eta berria, da Cook Sparrerren Take It On The Chin. Eta aukeratuet, areazan momentutik asko gustatu zitzaigulako, bai niri eta bai taldekidei eta taldean ere kariño espezia da Artioloako kantai. Eta bueno, asko gozatzen du entzutian eta jotian. Letra bat aukeratzeako garaian ez da aukeratu letra zati bat bakarrik, nahiago izan dut letra oso bat aukeratzea. Eta bueno, ni letretako beti kotxian eta Mikel Laboa asko entzun izan dut txikitatikan, eta bai izan da gehien markatu nauen kantautoria edo letren aldetikan. Eta nahiz eta letra gehienak beriak ez dian arren, edo asko beriak ez dian arren, kasu honetan bezala, bai gustatu izan zait asko nola interpretatzen letrak eta nola jote ditun, eta aukeratu ez nago izutzen negur bila. Musikari bezala edo bateri jole bezala, aukeratu Atom Willard, dala, bea talde askotan ibili da, Against Me, The Offspring, Social, talde pilatetan ibili da. Eta, da baterista bat ez dala bereziki izugarri komplikatzen, ez ditu movida asko gehiegi sartzen, baina base ritmikoa nola emateun eta simplea hain ondo egiten duen eta nola jotzen duen ere ustez showa da, eta tipoiaka referente bezala bai. Nagusiki streaminga, Spotify eta holako historiak. Eta, alataren gustatzen zait diskoa erostia. Iritzu zaitelako azkenean disko bat ere ezin dela baloratu bakarrikan abestingatik, baizik eta maketazioak ere bere lanaka, bere historia daka. Eta hori kontsumitzea gustatzen zait, así que hoxe. Esango dut Gasteizko Jimila zaretua. Bastantetan ibili gea hortikan, eta beti oso eroso egon geha, jendeak ere beti bikaina erantzun digu eta horrekin gaten izan. Gehien bat gustatzen zait doka jutia. Doka azkenian etxetikan gertu harrapat egun leku bada eta bisita bastante dituguna, eta gustatzen zait hor kontzertuk ikustia, ze ez da areto handi bat ere ez da, baina nire ustez tamaino justua eta egokia daka. Zure zapore batekin guzteko, así que horrekin. Kontzertu aukeratzea kosta zait bastante, egia esan ezakat kontzertu bakarra, esan detela, honekin gatzen naiz, edo hau izan da honena, ez dakize. Baina, remarkatzekotan bat, remarkatuko orain dela 3 bat urte edo Atortxurroken ikusi genuen Bagun Show, eta aipatzigarren abeslariak zekala, aurra hoendikan jaio gabe zekala eta tripan zekala, eta emantzun traia estenatokin izan zen, brutala, geratu nintzen flipatua, eta horrekin batzen. Nik eosin lehenengo diskoan diruakin onartu barreten ezela oso ondo guatzen, zalantza batzuk duki ditut, baina aipatzekotan esango nuke lehenengoa ez balima lehenengotakoa izan zela ACF-en Back in Black. Garai hortan asko gustatzen zaiten eta uste hori izan zen lehenengoa edo lehenengotakoa. Zieten azkena izan da Rotenen Aurrera diskoa. Amiro abesti, amarute mazoa. Diskazo.